hauen bidez ikasiko baitugu pertsona hobeak izaten. Alaitasunez ekideko eta Jesus gogoan hartzeko zoragarria abestuko dugu. Gitarra jotzaileek emango digute zanera. Esker bakoitzaren ondoren, eskerrak zuri jauna esango du. Jauna eskerrak ematen dizkizugu, egunero eskaintzen diguzun egun berri bakoitzagatik. Eskerrak zuri jauna. Eskerrik asko jauna guzentzagaitik, Artzandapi ikastolan ikastagaitik. Jarraian bukatuko dugun ikasturtea oso ona izan delako, eta asko ikasi dugulako, horrela jarraitu nahiko genuke. Eskerrak zuri jauna. Eskerrak jauna guri zaintzen diguzulako, maite diguzula eta momentu zaretan zurekin hitz egin hartutelako. Eskerrak zuri jauna. Dakizuen bezala jaunak Bibliaren bitartez hitz egiten digu. Gaurkoan ereilaren parabola entzun eta ikusiko dugu. Ea ba, adi gauden eta mezua ulertzen dugun. Irten zen. Lur eremu oso zabalak zeuzkan, eta lan asko egin behar zuen. Ereitean, hasi batzuk, harri gainean jauzi ziren eta txoriek jan zituzten. Lur emankorrik ez zutenez, ezin izan zuten fruiturik eman. Beste hasi batzuk lur emankorrean erori ziren, eta hasi ziren. Baina lehortu egin ziren, urik ez zeukatelako.
beste guztiak lur honean eta gozoan erori ziren. Erne ziren eta fruitu asko eman zituzten. Parabola honek esan nahi diguna da, prest egon behar dugula bizitzak ematen dizkigun aukeren aurrean, bakoitzak daukan hoberena eman dezake. Jaunak esana, Eskerrak zuri jauna. Jarraian, gure nahiak jaunari eskatuko dizkio. Eskaera bakoitzaren ostean, entzun arren jauna esango dugu. Eta ondoren, eskerrik asko jauna abestuko dugu. Jauna, datozen opor hauetan familiarekin eta lagunekin asko disfrutatzea, zoriontsuak izatea eta maitasunak gozatzea eskatzen dizu. Eskatu daiegu Kaixo Jesus, oso ondo zaindu gaituzu, zurekin. Harro eta pozik gaude, hurrengo ikasturtean langile jarraitu nahi dugu, indarra eta postasuna ematen eskatzen diziogu, eskatu daigun jaunari. Datorren urtean, gure artean hobeto konpontzea nahi dugu, maitasunarekin eta respetuz tratatzea, ez irrikatzea, guztiok batera jolastea eta hobeagoak izatea, eskatu daigun jaunari. amaitu aurretik, ohitura dugun legez, alaitasunez amaitzeko abestu dezagun guztiok. Amaitu aurretik, ohitura dugun legez, gure aitari otoitz egingo diogu. Gure aita